Da erreza da mikrofono urdinetatik lasaitasun itzarrosak jautikitzea galderak aldatuz bakarrik lortuko dugu gakoa dateken erantzun utakumia hemen batzuia da hasiak baikara ezintasuna onartzen ustezko jainkoak gugan ez duela ezer ere sinisten hemen batzuia da hasiak baikara ezintasuna onartzen hemen batzuia da hasiak baikara ezintasuna onartzen ez dugula hitzik nahi ez dugula